Ba, egia esan pozik ez, urteko lehen erronka gogorrena izatea, eta bai, kontentu gade. Bueno, ondo, aurten osatzeko eta nahiko lan ege aukitzen entrenamendutan, eta bueno, pixkat elkartzen garen, ba, asko gozatzen dugu ez. Eta egia esan, ba, ondo, gaur ondo sentitu geha, estropa ez dugu gehiagi prestatu, entrenamendu bat bezala hartu dugu, eta gustora. Denak egoten geha egun honen zai, neguko estropa seinalatu nahi izatean ikuste denok eukitzen deula punto emiran eta bai hartu ditzakeula ideia batzuk, ez? Baina horrek ez du esan nahi, hemen dikudara oraindik hilabete asko daude eta gauzak guztiz aldatu daitezke eta egunero lanen jarraitu behar deu, gaur gertatuana kontun hartu gabe. Gustuan jo, estropali, alduenan jo, da gero honena emotea jungaz. Eta ba hori, sentsazioi honekin gauzak mejorateko, baina bueno, nik uste lan honen enjoela eta margen askoak gauela eta sei utea hobetzen. Nire taldi gogoaz ikusten do, danoga motibata eta danoko xe hobetzeko asmoaz eta gitxi-gitxike dano batea ba aurra atateko denboraldixe da aldan eta hobetuen da, txurtatez. Neko posik, geneukan ba test modun, ba neuko testa omen da, lehenengoa, eta bueno, torri gera dena bila, eta guztua gelitu geha. Bo, indartzu, ba geniki neiko pele izango genula, bai hori jo, bai zierbena urraio baitagu, ba ikusten zan neuko, ba norrean dazkan aitzen den gauz guzti horiek, eta ba geniki nor burukan egun goinela, orduan guain arte denokin ditugu bi estropada, eta biletan ba horre egun geha, lehiakor eta horre. Ne ustez gaur altzunia hasi bai hori jo bai zierren bai gu, bira, gure alde etorria eta konten, oso potzi. Bueno, alde ikusi goian zen ibiliko de, baina zeinek ibiliko den uda misi edo irugarren edo bigarren ez dakizu. Bakizu burrukan ibiliko zera, baina hortikan aurrea guandikan hori jo bak hau betzeko eta Bermeok ere bai, Donostiarra, Santurtzi, ordo de beste talde guzti horiek tekaen, galiziarra falta ere, eta ne ustez guandikan garrantzitsua da garaiago eta nauren ibiltzea, baina hortikan aurrea ikusi behar, guandikan luzea data. Bueno, gogor etorri gara estropada ona egiteko, eta bueno, atera gara irteratik bai, erritmo honeaz, eta bueno, zentzan zinioak oso onak izan dira guretzat, baina bueno, pena bat izan da segundu baten gatik estropada galtzea, baina bueno, hobeto da segundu baten gatik estropada galtzea denbora gehiago gatik. Bueno, hor borroka eduki dugun darribikin, baina bueno, seguretzat estropada ona izan da. Ba, taldea oso gogor ikusi dut, bueno, horrela jarritu behar dugu, baina bueno, oso gogor eta uste dut urte honetan oso ondo egingo dugula liga eta txapelketak.